gordinkeriak egin nahi ditugu. Haiekin jolastu nahi dugu, jolastuz ikasi, hazi, ezi, zoriontsuak izan, zenidekin, lagunekin, ikastolako lagunekin, irakaslekin, auzotarrekin, herritar guztiokin, Euskal Herrian, euskaraz, kantatuz, dantzeginez, zoriontsuak garen bezala. Eta aurrekin ari gara, biba zuen, gatxipurdia deno! Eta aurrondiak hemen dauzkogu gurekin ere bai. Eta deskubritu nahi dugu auzoa, herria, Euskal Herria, mundua, kolorez, eta kantatuz. Kantatuko da deno, txiki-txikila! Ea ba, eskua prez! Txiki-txiki-txikila zuri kantatuko dugu denon artean. Prez kantatzeko, fuerte, fuerte! Baitasun handiz! Baze! Eta izan.